Gero, hori eskuetan gendukala ba, zan genduk gizonak eta nipa, bultatxo bat jugo, zaila. Ze hemen esaten dau, zaila nizala. Bai, por metralla ez da gizalako, neu bere kostatu zaten, ulertzia, Metrallaron. Metrallaron, por zaila, metralla, botatzen bongiek eta. Ekainaren 23an, 37an, 37ko ekainaren 23an. Horra ekainaren. Heridas de metralla. Bai. Atxona etzan frentia, no? Esan, zapadores, trinxerek etxona, baina berretzakon Franko botako zuan da listo. Dan gero, kunginean pixok zangen jungo bea, ikustea da dagoen. Uste gendu neongo zala, nitxo batien edo horrela. Zatu ginen udale zailak udela kanposantura, eta esan zegoenean ordoz, okloko zulo batien, ni ez dagoen preparatuta hori ikusteko, utxunan erramua eta buelta eta geixoz nahi buelta. Ez dakit, baina alare pentsatzen dut zaila jun behar deula. Bai, ni unberen gau juteko. Udaletxea deitxu behar deula eta junen behar deula.